laugarren maila bukatu eta eskolaz aldatu beharko dut. Nire aitaren lanarengatik beste herri batera joango naiz bizitzera. Ene, zenbat denbora eskola honetan, eta zenbat istorio. Nahi alduzue eskolan bizitako istorio batzuk ikusi? Orduan, has gaitezen hasieratik. Oraindik eskolara etorri nintzen lehenengo eguna gogoan dut. 3 urte besterik ez nituen. Bera,
izan dugu, eta gure irakasleak batzuetan desesperaturik bukatu dute. Batetik pena dut eskola uzteko, baina beste historia batzuk bizitzeko garaia heldu zait.